Egia esan nahiko, arratsaldeon, nahiko komplejatuta eta antolatzaileei ere osforreko tituloa, eta gero Igorren hitzartzea eta gero areta itzala. Herriak zu behar zaitu orain. Areta itzala handiagoarekin. Gainera galdetu digute sarreran, jarrita edo zutunik, eta Igorrek zutunik ingo dute, bale, venga, zutunik. Orain nahiko txiki. Bueno, guk proposamena egin zigutenean ere bai, ez dakit berrikuntza batez ere Igorrentzun eta gero berrikuntza sozialaren esparruan sartzen garen edo ez. Baina, bueno, berrikuntza batzuk gurean eta guretik eta gure eskualdean eta gure realidadean, uste dut bai eman ditugula, eta gauza horietako batzuk eraginkorrak izan direla. Batoz Aiaraldetik, Laudiotik, Laudio Amurrio inguru horretatik, 5 udalerri arabar eta 4 udalerri bizkaitarrek eratzen duten eskualde soziologikoak. Ez dugulako eskualde politiko lantzen, baizik eta pizkak harremanak ematen diren esparru natural edo soziologiko hori. Eta beste zer baino lehen, hori gu ez garela inolatan ere ez adituak bai, justo aurten 10 urte beteko ditu gure proiektuak, elkarte irabazi asmorik gabeko elkarte txiki bat izatetik, gaur egun kooperatiba handiago bat izatera pasa gara, eta 10 urte horietan egindako ibilbidea azaltzera gatoz, ez? Eta nolabait, zaten dugu ez, pixka bate olako aurkezpenetan eta erabiltzen dugu provokazio bezala, hori ez, nola pasatzen den euskarazko hedabide bat sustatzen duen elkarte txiki bat izatetik, banketxe bat edo etxe bizitza blokeak eraiki nahi dituen kooperatiba bat izatera ez. Eta pixka bat kronologia hori edo hausnarketak eta ibilbidea zein izan zen eta zein izan den azaltzen saiatuko naiz. Eta hori baino lehenago, kronologia horretan sartu baino lehenago, eta nolabait guk gure eskualdean behintzat edo gure testu inguru propioan ekarpen bat egiten baldin badugu edo egin nahi baldin badugu bada, hori ez, hizkuntzak eta hiztunek bizitzako esparru guztietan bizitzeko behar dugun ekosistema bat osatu nahi, ez? Eta bizizaten dugunan esaten dugu, benetan bizitzeko behar ditugun gauzak, ez? Lagun batek esaten zuen jan, lo eta lagunak behar ditugula, ez? Jateko, etxe bizitza bat izateko, lan bat izateko, komunikatzeko, esteko, aizialdirako, ekosistema horren osaketako langintzan ari gara, ez? Eta pizka bat, gure funtzio soziala horretan kokatzen dugu, gero esplikatuko duan gogoeta estrategiko bat ingenuenean, nolabait, norbanako bezala eta komunitate bezala, komunitate horren beharrak asetuko dituzten baliabideen sorkuntzan ari gara, baliabide oso desberdin eta singular horiek nolabait elkarrekintzan jartzeko asmoz, euskaratik artikulatutako komunitate hori pizka bat alduntzeko eta boteretzeko eta gero botere puska horiek alde elkarrekintzan jartzeko. Badugu pekuliaridade bat, topagunearen jardunaldi honetan esatea ez dakite zilegi den edo beste provokazio baden edo ez, guk ez dugu euskararen banderarik egiten publikoki, euskaldunak gara, naiz eta periferian bizi eta Araba eta Bizkaiko lurralde nahiko erdaldun batzuetatik etorri. Euskaraz bizi gara eta gure inkietude sozialak asetzen ditugu eta euskaldunak garen ez gero euskaraz egiten dugu, ez? Planteatzen duguna da, pixka bat, hizkuntza bihurtu behar dela, bazterreko borroken eta aldarrikapenen bilguneetari, eta nolabait lehen Donostian ere aipatzen zen, ez? Bestelako justizia sozialaren bueltan mugitzen diren beste sektoreak ere nolabait hizkuntzaren lokarriarekin lotu eta elkarrekin erdigune hartu eta euskararen hegemonia sustatzeko gizarte bizitzan, ez? Guretzako oso hausnarketa importantea da eta horrek idatu du azkenengo 5 urtetako ibilbidea eta lana da euskarak berarekin batera mundu berri bat ekarri behar duela. Ez bakarrik hizkuntzak ematen diona, baizik eta balio eraldatzaileetan oinarritutakoa, ez? Euskara izan dadila mundu berri baterako bidea erakusten duen tresna, ez? Eta batez ere, Hego Ameriketatik eta Afrikatik entzuten dugun ondo bizitzeko, el buen vivir hori lortzeko tresna bat, ez? Hizkuntzari funtzio eraldatzaile bat planteatzen dugu ematea,
nolabait ikusten dugulako gabezi bat dagoela belaunaldien arteko transmisioan eta ezin dela hizkuntza zera identitario bat eta mugatu, ez? Osea, ikuspegi identitario horren gainetik, funtzio eraldatzaile horrek balio erantzi bat emango diola, datozen belaunaldiek nolabait hizkuntzarekiko atzikimendua berrindartu dezaten, ez? Eta nolabait euskara ere erakargarria izan behar dela, eta pixka bat funtzionalitate hori eman behar zaiola aipatutako norabide eta perspektiba horretan, ez? Aurreko batean bai inguru batean parte hartu genuen, eta horretarako ez pixka bat zertarako balio duen euskarak, batez ere belaunaldi berriei azaltzerako orduan, ez? Goizan ere aipatu da, non daude gazteak badaude, gauzak egiten daude, baina hizkuntzak balio behar duela bizitzeko, ez? Lehen aipatzen genituen kontu horietarako, ez? Elikatzeko, komunikatzeko, etxe bizitza topatzeko, eta balio behar du ere, nolabait, dekadentziara doan mundu batean, beste mundu eredu bat sortzeko, ez? Eta jendarte berri bat sortzeko, ez? Eta gure ibilian determinanta izan dena, ez? Hizkuntza honek, gure hizkuntzak, euskarak, erdarek eskaintzen ez duten hori, eskaintzea dela gakoa pentsatzen dugu, ez? Eta zentzu horretan ere, dekadentziara doan mundu horretan, euskarak beste ikuspegi bat eta ikusmolde bat ematerena. Orduan, zergatik eta nola pasatzen gara euskarazko komunikabide bat egitetik, banketxe bat antolatu nahi izatera, edo etxe bizitza blokeak eraikin nahi izatera. Orain, pixka bat askartzu joango naiz, bai, nolabait kronologia hori, elkarte txiki bezala sortu ginen, Aiaraldea komunikazio lehioa, elkarte horren hasieran ere, gauza batzutan asmatu egin genuela, irabazi asmorik gabeko elkarteoa ginen, bat ere euskarazko komunikabiderik ezen gure eskualdean, eta pixka bat planteatu genuena zen lehen aipatutako filosofia horri buruz horrekin lan egitarena, ez? Erdarek zer ekartzen ez dute gure eskualdera, horri ekarriko du euskarak, ez? Eta 2010 urtean hasi ginen, teknologia berriak lantzen, interneta lantzen, eta ikus-entzunezkoa lantzen, inork lantzen ez zituenean, ez? Erabat auzolanean egindako ibilbide izan zen, lehenengo hiru urte horietan, jende voluntarioaren ekarpen askori esker egin genuena, eta nolakotasuna ere importantea izan zen, ez? Auzolanean egiteaz aparte, jenteari eskatzen genion egitea, ematea nahi zuen hori, nahi zuen neurrian, eta egin nahi zuen horretan bakarrik aritzea, ez? Bizigarri zitzaizkion gauzetan, ez? Norberari gustoko zitzaion gauzetan egitea. Koordinazio ereduan, nahiko berritzailea izan zen momentu hartan ere bai, 60 lagunek ekarpen txiki asko josten zituztelako, eta apenas egiten genuelako bilerarik. Intranet baten bidez koordinatzen ginen, eta pertsona batek gauerdiko 12etan baldin bat zuen ordu laurden dedikatzeko proiektu honi, intranet horretan lanak hartu, iritziak eman, eta erabakiak ere hartzeko egiten genuen, ez? Eta pixka bat, modu horretan koordinatzen ginen, ez? Komunikabideak bere ibilbidea egin zuen, bai euskaldunei begira, bai euskaldunei begira, bai erdaldunei begira, instituzio publikoekin hitzarmen bat sinatu genuen, finantzazioan laguntzeko, Arabako 5 udalerrietan eta Bizkaiko beste 4 herrialde horietan, eta progresio bat egon zen komunikabide horren zer eginean, ez? Pixka bat 3. urtean nolabait komunikabide horrek erreferentzi bat lortu zuen eskualdean, eta horre langilearen figura ere sartu zen lehenengo aldiz, eztabaida askoren ostean. Baina nolabait ere langile horiek dedikatzen ziren gero eta handiagoa zen kolaborador edo voluntario sare hori artikulatzera, ez? Debekatuta geneukan langileok kazetari lanak egitea, ez? Osea, gure funtzioa zen ekarpen txiki asko josten laguntzaren, ez? Eta pixka bat, webuneak garapen bat izan zuen, Aiaralde irratia sortu genuen, sakelako aplikazio bat, eta gero kontra munduaren eta komunikabideen kontrako norabidean, digitalean sortzetik, paperera ere egin genuen salto, 15 bat publikatuz, ez? Sortu genuen ibilbide horretan ere bai, enpresa bat, komunikazio zerbitzuak eskainiko zituena, nolabait argi geneukalako ere, euskalgintzak eta gure proiektuak baliabide ekonomiko handiak behar zituela, eta enpresa hori sortu genuen, komunikazio zerbitzuak eskaintzen genituen, dirua lortzeko, defizitarioa zen helburu soziala zukan egitasmo hori finantzatzeko.
Eta hasierako urtetan guk bi norabietan egiten genuen lan, komunikabideak eta euskararen normalizazioa bera, eta inoiz topaldian aurkeztu dugun Aiaraldea Euskalgintza Kontseilua biltokia edo bilgunea sustatu genuen beste 40 entidaderekin batera. Mugarria esaten dugu izan zela, 5 urte bete genituen, argiak sari bat eman zigun, oso harrera onarekin hartu genuena, pizka bat lotan geratu beharrean 5 urte horietako ibilbideari erreparatu eta hurrengo 5 urtei begira jartzea erabaki genuen, Aiaraldea 2020 gogoeta estrategikoa egin genuen. Orduan 2020 oso urruti zegoen, jadanik iritsi gara, ez da denbora pasatu egiten da, eta gogoeta estrategiko hori nahiko luzea izan zen, makinak ezin gelditu, edabideak geneukan, hizkuntza normalizaziorako topagune bat geneukan, eta jente asko inplikatzeko, ehun lagunetik gorak parte hartu zuten, urte terdiz luzatu zen gogoeta estrategiko hori, eta egia da gogoeta horretan, hizkuntzaren ikuspegi horretatik, eta komunitaterako beste ikuspegi eraldatzaile batetara, nahiko sakona izan zela gogoeta hori, eta hor estrategikoa horrela jasotzen dugu. Gure ondorioak izan zirelako hori, ginekologia zerbitzu on bat behar zuela gure eskualdeak, eta hori euskarak ekarri behar zuela, unibertsitate bat behar zuela gure eskualdeak, eta euskarak ekarri behar zuela unibertsitate hori, ospitale bat behar zela, banketxe bat behar zela, eta gauza guzti horiek euskarak ekarri behar zituela. Eta pizka bat gogoeta laburtzen genuen ere nolabait titular batean, erdaraz bizi zen eskualde baten berri euskaraz ematera mugatu ginen, 5 urteetan ekarpen bat egin zion komunikabideak hizkuntzaren normalizazio hori, plantatzen genuen hori etzela nahikoa, eta beraz planteatu behar genuela euskaraz egituratuko ziren errealitate berriak sortu behar genituela, pizka bat benetan eskualdean euskara hegemonikoa edo erdigunean izatea nahi bagenuen. Gure misioa definitu genuen, euskararen komunitatea balio eraldatzaien arabera alduntzea zela gure helburua, jendartea saretu, indartu eta eraldatzeko euskararen unibertsoa erdigunean kokatu arte. Misioa ere bai, eta gero gure balioak ere definitu genituen, tokikotasuna, komunitarioak ginela, eraldatzaileak ginela, nagusiki eraikitzaileak ginela, Euskaldenik horrek aipatzen zuen pena emate kontu horretan, gauzak kritikatu beharrean ustoko ditugun edo behar ditugula uste ditugun gauzak eraikitzera zentratzen ditugu gure indarrak, eta liberak garela inolako dependentzia ez ekonomiko, ez politikoak dituenak. Hausnarketa horren ondorioz, ordura arte bakarrik euskara eta komunikazioa lantzen zuen elkarte bat izatetik pasaginen lan ildoen dibertsifikazio batetara, komunikabidearekin proiektu sustraitu eta sendo bat garatu genuen eta planteatzen genuen bizitzako esparru guztietan euskaraz egituratuko ziren proiektu sustraituak sortu behar genituela, hezkuntzan, elikadura burujabetzan, feminismoan, ekonomia sozial eraldatzailean, kultur sorkuntzan, identitatean, askitasunean eta berrikuntzan eta garapenan, Normalean gogoeta estrategikoak egiten direnean, esaten da, norantza ibili behar dugu eta ze baliabide ditugu eta ze baliabide behar ditugu, eta zentzu horretan, 4 baliabide nagusi definitu genituen, 2020ko 5 urtetako transizio hori egiteko, Alde batetik izaera legal berri bat, ordura arte elkarte, irabazi asmorik gabeko elkarte bat ginen, eta nolabait estrategikotasuna eta iraunkortasuna emateko erabaki genuen kooperatiba bihurtzea, egoitza sozial publiko bat irekitzarena, komunitate eraldatzaile integral horren epizentro eta islada izango litzatekena, diru gordailua, nolabait adierazten genuen, egin nahi genituen gauza guzti horietarako dirua beharrezkoa zela, eta diru kapazitate eta kaudimen bat izan beharra zegoela, eta baita ere denbora gordailu bat, gure ordura arteko historia txikian, voluntarioek egindako ekarpene hoien aritik, jende gehiagoren ekarpen voluntarioa artikulatu behar genuela denbora gordailu baten bidez. Kooperatibaren aldeko apustu bat egin genuen, eta hor eztabaida bat izan genuen ere, hemen nolabait lehen ere galdera baten arira sortu dena, lagileak eta voluntarioak gu beti defenditu izan dugu eredu misto hori eta balioan jarri izan dugu eredu misto hori, eta gogoeta horretan ere eztabaida hori izan genuen, eredu mistoaren alde egiten jarraitu behar dugu, eta ala erabaki genuen, baina baita ere erabaki genuen ona zela, ojala gure eskualdeko enpresa importantenak bezain beste langile baldin baditu proiektu honek, eta euskararen bueltan iraunkortasunez eta epe luzera begira jendea lanean aritzeko gai bagara,
Eta gero, kooperatiba irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat gara, gizarte ekimenekoa, eta gure helburua, kooperatiba pixka bat berezia gara, erabiltzaileen edo konsumitzaileen kooperatiba gara, baina integrala gara, erabakimenen erdia lan bazkide daukagu, eta beste erdia kooperatiban bazkide diren 410 familiek daukate, eta arau berezi bat ere ezarri genuen kooperatiban erabakiak hartzerako orduan. Ez zela nahikoa erdia gehi bat ados egote erabaki bat hartzeko, baizik eta bi figura horien erdia ados egon behar zela edozein erabaki hartzeko. Adostasun sartu behar genituela langileen ikuspegitik eta erabiltzaileen ikuspegitik erabakiak. Inoiz ez daitezen langileen ikuspegia gailendu proiektu sozialari edo oinarrizko ikuspegi horri. Orduan, kooperatiba horren helburua bizitzako esparru guztietan euskaraz egituratuko diren alternatiba eraldatzaileak sortzea izango zen, euskaradunen behar material eta sozialak asetzeko balio eraldatzaileen arabera. Eta honek aldaketa handi bat suposatzen zuen, ordura arte zuen elkartetan bezala pentsatzen dut, jentea bazkide da konpromisoagatik, eta guk pixka konpromisoari buelta bat eman nahi diogu, bai militantziaren esparru horretan, konpromisotik atera eta asebetek eta bizipoza emango dizun jarduera batzuetara joatearena, hasieran erabiltzen genuen horretatik, nahi duenak nahi duen horretan, gustoko duen horretan, nahi duen neurrian ematea egitea bere ekarpena, eta gero bestetik ere bai, bazkidetza hori dirua ematen duten pertsona horien filosofia ere ezberdina izatea. Dirua eman egiten dugu, baina onura material batzuk jasotzen ditugulako ere. Euskarak ongizatea emateaz gainera, balio eraldatzaile batzuk emateaz gainera, gauza materialak ere ematen dizkigula. Pasatzerena, bazkidetza konprometitu bateatik interesa sortzen duen, edo interesagatik bazkidetzen den masa bat izatera kooperatiban. Izaera legal berri horretaz gainera, erabaki genuen egoitza sozial publiko bat izaterena, pixka bat hildo guzti hauen islada eta epizentro izateko asmoarekin, pabiloi bat erosi genuen Laudion, Aiaralde ekintzen faktoria deituko den espazio hori orain obretan dagoena, datorren udazkenean irekiko dena, 750 metro karratuko izango dituena, 700.000 euro hori zen aurkezpen hau egindakoan idatzi zen, inoiz obra bat egin baduzu badakizue A-dena A-bi dela, hori baino gehiagoko inbertsioa egin behar izan dugu. Gainera eztabaida ere izan genuen, kapital publikoarekin kontatu edo ez, eta erabaki genuen ezetz, gure baliabide propioekin ateran genuela egoitza hori, gure tresna zela, gure boteretzeko tresnetako importante bat zela, eta beraz gure baliabide hutsekin erosi eta reformatzen ari gara, gurearekin eta banketxenarekin, noski. Eta espazio honek izango ditu laugune nagusi, ekonomato bat, elikadura buru jabetza landuko duena, sukalde eta taberna bati lotuta, haur eta familientzako gune bat, eta hezkuntza dinamika jarrai bat, eskolaz kanpokoekin eta bestelakoekin, holtza antzoki bat, dagoena prestatuta ere bai edabidearen garapenean plato funtzio hori ere betetzeko, audio eta bideo kontrola izango duelako. Kooperatiban gaur egun lanean ari garen 15 lagunen bulegoak ere hemen kokatuko genituen, eta bestelako azpigitura osagarri batzuk, Irudietan beti da dena politagoa, bai, baina, faktoria gutxi gora bera hau izango da, eta dena ondo bidean, irailaren 12an ireki egingo dugu. Hori da geratu edo faltan? Faltan, primeran orduan. Eta gaur egungo Aiaraldea kooperatibaren egitura edo proiektuen kolasa hau da, bere garaian erabaki genuenean, gogoeta estrategiko erabaki egin genuenean, erabaki genuen kooperatiba bakar batean eratzea, baina eztabaida egon zen bai gainean ere bai, nolabait arlokako proiektu guzti horiek sendotzea eta sustraitza nahi baldin bagenuen, nahi genuela proiektu horiek euren kooperatiba propio osatzea eta nolabait emantzipatzea kooperatiba orokorretik. Erabaki genuen 2020 arteko ibilbidean nahikoa zela kooperatiba bakarrarekin aritzarena eta hurrengo gogoeta estrategikoan planteatzarena proiektuen nolabait emantzipatzea eta gero beste nolabaiteko federazio edo bigarren graduko kooperatiba bat osatzarena. Gaur egun kooperatiban proiektu guzti haue dauden, komunikabide bat, bere erronkekin, telebista edo ikusentzunezkoan realizazioa hobetzea, paperezko tresnetan jauzi bat ematea eta web teknologian berrikuntza bat ematea. Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua, hainbat entidadek Euskararen normalizazioan elkarrekin lan egiteko eratu dugun
topagune bat, elikadura buru jabetzaren hildoa, ekonomatuaz gainera, danik iaz ere katerinak eta herri bazkariak eta nekazari berrien instalazioa eta horrelako helburuak dituena gaur egun. Oso denbora gutxian ibilbide luzea egin duen Kokoriko hezkuntza faktoriaren proiektua, nagusiki hezkuntza eta aisialdia eraldatzailearen sustapena da bere zera, eta hezkuntza zerbitzuak ematea, eta unitate didaktikoak eta dosier didaktikoak egitea. Kultur sorkuntzarena, gauza puntualak egitaz aparte, faktoria izango da plaza bat, antzoki txiki bat izango da, eta horre gauzak egiten hasiko gara. Ekonomia soziale aldatzailearen esparruan hainbat zareko partaide gara, Olatuko, Pizarkon, Boien Erretako, 57koak, eta hor etxe bizitza komunitarioen erronka dugu mahai gainean, horregatik inoiz etxe bizitza blokeak eraikitzeko asmo horrekin gabiz. Feminismoa, gure ekarpena erakunde feminista bezala eskualdean izan nahi duen abintzata eta orain arte izan dena, da pixka bat mugimendu feministari tresna eta baliabide gehiagok ematea bera indartzeko, eta horrek nolabait ere ekarri du beste arloak lantzerakoan planteatzen dugun filosofia horren islada, ez? Ordura arte hain euskalduna ezen mugimendu feminista, gero eta gehiago euskalduntzen ari da, euskarak baliabide batzuk eskaintzen dizkiolako bere garapenerako eta indartzerako, ez? Eta lehen aipatutako komunikazio zerbitzuen balerro hori, ez? Diseinua, banaketa, publizitatea, itzulpengintza, interpretazioa eta kontu horiek egiten ditugu. Gauza berezia da ere, eta nolabait kooperatiba txikiagoetan dezentralizatzeko asmo horri begira ere, proiektu guztiak nolabait ekonomikoki autosufizienteak izan behar direla, ez? Eta nolabait bere proiektu soziala garatzeaz gainera, bere burua ordaindu egin behar dute, eta kooperatibaren orokortasuna ere ordaindu behar dute. Orduan beti oreka batean bizi gara, zerbitzuak eskaintzen ditu arlo bakoitzak, eta aldi berean bere proiektu soziala garatzen du, zerbitzuak zentzu horretan ere ematen dituelako. Eta etorkizunari begira, eta ja bukatzeko, pixka bat faktoriaren irekiara hori daukagu nolabait zeruertze hurbilenean, denbora gordailuaren artikulazioa, gero eta langileen masa gehiago izan, voluntarioen parte hartza gero eta txikiago izan da, edo txikiagotzen joan da, eta nolabait hori orain formalki balen Asierrek, lautadako Asierrek aipatzen zuen bezala, orain denbora ekarpen hori arautu egingo dugu, eta bazkide aktiboak izango dira, urtean 20 orduko ekarpena nahi duten zereginan, nahi duten momentuan egiteko emango dutena, 400 familia horietatik. Diru gordailuarena, helburu handiak eta proiektu handiak ditugu mahai gainean, eta beraz kaudimena behar da, gaitasun ekonomikoak behar dira, eta nolabait gure inguruan gero eta gehiago sustatzen ari diren aurrezki kooperatibak eta horrelako proiektu bat nahiko genuke mahai gaineratu, gure eskualdeko herritarren aurrezkiak gure eskualdearen bizi berritzean inbertitu daitezen, etxe bizitza eredu kooperatibo eta komunitarioak, lehenengo sektorearen sustapena, batez ere gazte belaunaldien lotze hori, eta faktoria espazio berrien sustapena. Ze problema bat izan genuen, noski eskualdeko proiektua gara, eskualdetasuna asko eta ondo defenditu dugun proiektu bat izanik, laudion, ez? Jodianismo eta laudiozentrismo guztiarekin ere, han irekitza erabaki genuelako, ez? Gure helburua da, faktoria bezalako espazioak beste eskualdeko beste udalerrietan ere irekitzarena, edo arlokakoak, edo orokorrak faktoria izango den bezala. Eta epe erdi luzera, hori ez, gogo eta estrategiko berri bat, ibilitako hau honek norartekarri gaituen eta norantza joan behar dugun definitzeko, eta nolabait gorpuztu diren proiektu horien artikulazioa ere planteatzeko, eta pendiente utzi genuen eztabaida hori ez, kooperatiba txikietara jauzi egitaren eta federazio edo elkarlan espazioien sorrera. Eta horixe.